Jonander Albizuk azera kaskarra eman zion atzoko partidari, baina ataundar gazteak jakin zuen okerra zuzentzen. Konturatu orduko utxe eta bost aurreratu ziren Xala eta Barriola. Handik aurrera ordea, Albizuk urduritasuna usatu zuen eta Pablo Berazaluzek erakutsi zuen joko puntu oso egokian iritsi dela Logroñoko torneora. Pilota egokia hartzen badu, bizkaitarrak aixe bukatzen du tantoa azken bolada honetan. Bueno, nik uste Albizuk partidu gehienean dominatu egin hauela, Pablo aukerak eduki ditu eta osongi bukatu du, ez? Eta hori, ba, gure aldetik zin izan dugu bikote bezala osatu, nik uste lehen esan bezala biak ere ba, ez garela momentu honenean iritsi, torne honetara. Baina ez pentsa bide erraza izan zutenik Berazaluzek eta Albizuk 22 iristeko. Xala kolpe bat hartu zuen ezker eskuko hats batean, baina lanean jarraitu zuen. Eta Abel Barriolak ohikoa duenez, ez zuen pilotarik galduzat eman. Ondorioz, partida asko gogortu zen. Ez da itxuten ez gaurre partidu gorra izan da. Abelek ez da pelota bat galduzat ematen da, bueno, guk lan egin barra izan dugu. Ni partidu nahi eta Pablo gaurren asmo dut, azkenen irazi dut, augusto. Amaieran Berazaluzek eta Albizuko 22, Xalak eta Barriolak 19. 82 minututan 635 pilotakada jo ostean. Bizkaitarrak eta Gipuzkoarrak gaur jakingo duten nortzuk izango dituzten aurkari igandeko finalean.